Y para alguno con que torri la escucha para el canal era un guitarra igual a War Sims. Honetara berriz ere hemen daukagu. Tier 6ko Francis Gray honetara ikatu batean. Gauan ezako ekitaldian behintzat gauza honbat frantsesei buruz asko ez dituzte ere, aliatuen zonaldean egon zela, beraz gutxi gora bera hor gaiztoak ere ziren izan. Baina, bueno, berdin da. Zer gomendatzen dio. Baita horretak azkarrago mugitzea. Zuteak ekiditea. Sendatu daiteke ala ez. Agian sendatzen dena. Eta izkutatzearena. Etaren joango gara frogatzera. Eta itxasuntzi premioa denez, ez digu lekurik bedetzen alditugun itxasuntzietan, alere lekurik ez daukagu oraingoz. Noiz izango dugu lekuren bat, Euskalo. Eta Euskalo zen itxasuntzirekin. Osa, helduko da puntu bat. Kanpainetan batalla mota hauek ezingo ditugula jokatu eta agian erabili beharko ditugun itxasontziak izan daiteke tier 8tik gora. Orduan tier 6 eta 7ko itxasontziak erabiliko ditugu gehiago operazioetan. Hor esperientzia asko atera ditekelako. Eta Euskalo zen izango den igoal izango dugun lehendabiziko itxasontziak hortuan izan da, itxasontziak igotzeko nivelez, hobetu behar dela itxasontziaren kaskoa, eta bar. A ber, aukera gehiago izan ditzakete, izan daitek gutxi gora bera, Renown, agian Yumihari edo Bayer. Batez erako lasatu delako. Shokaku ere bai. Shokaku igotza ere ez da egin nahi dugun gauza horietakoa. Jodora heltzea bai, garrantzitsua izango litzateke guretzat. Baina ez daukagu helburu zehatzik. A ber, hurbilena daukaguna izango litzateke Bongora heltzea, Tierra Marreko Japoniar
akarasatu berria, baina lehen da bizigo barko nuke jume jarri eta beraz hor denbora nahikotxe barko dugu. Gehi dirua. Zenbat eta itxasontzi errandiagoakoa izan, diru gehiago balio du. Eta gero egin nahi dudana da aurreztu alik eta ikatz gehien etorkizunari begira lortu alizateko bi itxasontzi ikatzekin lortzen dena. Alde batetik Kurfust eta beste alde batetik Yoshino. Biek nahikotxo diru badia dutelako bai ere deskontuak ematen dituzte gauzen gati. Eta hori ikatzetako altzairua eta dobloiak behar diren itxasontziak premiunak direnez, ba ez dute arazoik ematen zaten, ba hori niroko dut hau edo ez dakizen bat. Eta noski tokatzen bat zaizkizu tier 8 premiunak, ba erabilditzakezue operazioan batez ere diru ateratzeko eta bar. Eta tier 9 ugari izatea Halloweeneko ekitaldirako. Ez dakitako erasatu hortik nondik aterako den, botako dugu agian. Hemen eta agian sorta apur batekin, torpedoekin asmatuko dugu, edo ez. Itxasontzia apur bat arraroa da, ikusten duzuen ez hor dago sarrerantzeko bat barrura. Ez dugu ongi kalkulatu torpedoena, baina no. Torpedoak ez dira itxasontzi honen gauzarik boteretsuenak. Baudo itxasontzi batzuk hobeagoak direla suak sortzeko eta beste batzuk hobeagoak direla mina egiteko eta bar. A ver. Eta orain erakotziko du itsasontzia horrela segundutxu batzek horrela izan ditzakegu miniaturarako bidaren argazkirako zehose. Ba, beno lagunako izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiago, agur.